Asteburu honetan Gautegi Sarteagak Carmen jaiak ospatuko ditu. Ekitaldiak 12etan hasiko dira mesa nagusiarekin, ondoren herriko dantzataldearen txanda izango da, Artie dantzataldearena Trikitixa erromeriak giro alaituko du. Barra bat ere jarriko da, guzti hau landa giro ederrean. Nabarmentzekoa da baselizaren ondoan hilda dagoen tamaina handiko aritza, bere gainean ale gazte bat landatu zen. Jai giroa Gautegi Sarteagan abuztuaren 10ean izango du jarraipena. Egun horretan Gautegi Sarteagako udalak San Lorenzo jaiak ospatuko ditu. Islabeko auzoko ermitan tradizio handiko jaieguna da, auzotarren artean sardinek eta musikak protagonismoa izango dute. Abuztuaren 10ean asteazkenean hasiko da 12etan mesa santuaren ospakizunarekin San Lorenzo baselizan, jarraian Artie dantzataldearen dantza ikuskizuna izango da, ondoren ohiko sardina da herrikoia. Musika ere nagusi izango da erromerian, bertaratutakoek abestu eta dantzan egiteko aukera izango dute. Eingo taldearen eskutik izango da musika gainera. San Lorenzo baseliza inguru privilegiatuan dago kokatua, itsasadarraren gainean bista ederrekin, 16. mendekoa da, bere horma baten 11. mendeko leiho prerromanikoa du gainera, harritzar batek landua. Kanpokaldean harrizko aldare bat, antxinan baselizak batzarleku eta jaiak ospatzeko gunelez izandako garrantziaren lekuko. Eta irailean norla ez, San Antolinak, Gautegi Sarteagako San Antolinak iraiaren 1, 2, 3 eta 4 ospatuko dira, ohiko ekitaldiekin, pilota partidak, patata tortilla txapelketa, mosorroak eta San Antolin ermitako ospakizuna. Jai egutegia iraiaren 1ean ostegunez hasiko da, San Antolin bezperarekin Artie dantzataldearen eskutik dantza herrikoien erakustaldiekin. Barikuan iraiaren 2ean San Antolin eguna ospatuko da, ermitarako igoerarekin txistulariek lagunduta mesa ospakizuna izango da 12etan. Erromeriaren ondoren kalekiran jaitziko dira herrira, ohitura denez aurreta nagusiek apar jaia izango dute. Arratzaldean eskupilotaren txanda izango da frontoian eta gauez Joseina Etxebarria DJaren erromeria. Zapatuan iraiaren 3ean jarduera parte hartzaile eta divertigarrienetakoa izango da patata tortilla txapelketa. Bertan herri osoa batzen da kuadrilletan eta familiarekin. Izen ematea 12 arte egingo da eta sari bereziak izango dira 17 urtetik beherakoentzat. Ohikoa denez, udalak mailak eta ulkiak banatuko ditu parte hartzaile guztien artean eroso parte hartu ahal izateko. Arratzalde gauez, mosorro lehiaketa eta desfilea izango da. Aurtengo gai nagusia Far West izango da, gauez Oian Vega DJaren emanaldia izango da. Eta irailaren 4ean Domekaz, herri kirolen tradizioaren gozamena izango da, Artie dantzataldearen erakustaldia izango da, eta jaiei amaiera emateko gauez, UTE taldearen kontzertua 70 eta 80 hamarkadako euskal musikaren bertsioak eskainiz giroa alaituz.